Behin batean monje bat zegoen elizan, Bibliako abestiak abesten. Elizara joan zen eta han liburu bat zegoen. Liburu horrek abesti asko zeuzkan. La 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 la. Monjea tximeleta bat aurkitu zuen eta kaixo esan zion. Kaixo! Kaixo. Monjea bera jaitsi zen, eta elizako kanpaia jo zuenean, Biblia irakurtzeko garaia zela esan zuen. Elizara joan zen eta Biblia irakurri zuen.